Gorriz, Beña Rezusta, Urdinez, Jokin Altuna, hirugarrena bi pilotari hauen artekoa izango da. Aurtengo buruz-buruko txapelketa nagusiaren finala. Rezustari irabazi egin zion final erdietan, irudietan duzuen Mutilonek, anaia orduan ere ondoan zuen, Botillero, Mikel Artola, baina partida hartan bertan, lehendabizian iztarrean izan zuen zerbait, lehendabiziko tantoetan. Baina ez erraskorik ez. Eta gero, azken tantoetan berriz, hor, beso sorbalda inguru horretan, besape inguru horretan, zerbait sentitu zuen, ja sakeak ere beste erabatera atera zituen, eta bueno, partida aurrera atera zuen, baina min hartu zuen, ten bat badagor, ez du ematen larri-larria denik ere, baina jakina, aste batetik bestera osatzeko moduan ere, ez, Mikel. Bai, kondizio honekin iristea eta sentsazio honekin iristea final batea ezinbestekoa da. Ikusten da arrisku handia zegoela, eta batez ere uste Aimarren lesioak zerbait irakatsi zigula den hori, ez? Eta batzutan hobe dela naiz eta gogorra izan final bat bertan bera uztea, zure agian ibilbide profesional arriskuan jartzea baino, ez? Eta hori zegoen mai gainean, eta horregatik esan zioten Iñaki Artolari jokatzeko ez zegoela, eta azkenean begira, etorkizunera begira, nik uste dut gogorra izango dela beranentzat asimilatzea final batez jokatzea, baina espero dezagun aukera gehiago izatea, behintzat, berriz ere txapela bat jantzeko moduan izatea. Bai, Peña bigarrenari buruz esan dugu pilotari asko hazi dela mutiko hori, eta Artolak ere, Mastersa irabazi zuen Rezustarekin, eta gero buruz-buru ere egin duen ibilbidea egin du, eta gorenera iristeko zorian zen gainera, edo aukerak izango zituzken berez finala jokatzeko moduan izan balitz, baina lesio batek eragotzi dio, ala eta guztiz datozen urteetan oso kontutan hartzeko pilotaria izango da, zalantzari gabe. Oso kontutan hartzekoa. Aspalditik esategin jundenak ere honek doaiak bazitula, goi mailan ibiltzeko, eskuz banaka, kosta intzaio, nolabait muga hori haustea, baina aurten hautsi do. Eta ez nuk esango aurten hautsi do hori bakarrik, baizik eta bere jokatzeko modun ere ausartago jokatzen ikusi du, erasokorrago jokatzen ikusi du, esaten den bezala agresibitate puntu batekin askotan airea bilatuz aurkariari arazo askotan jarriz, eta nik uste finalea bere iritsi dela merezimentu guztiz, eta nik uste bere bururuntzak ore erakutsi diola bere bururire bai, beida, beti jokatu duten bezala jokatu bino guandiken ausardia gehioz edo agresiboxeago jokatu eta noraino iritsi nahi zen, eta konfiantza puntu hori irabazi dula Artolak, eta urren urtetan oso kontutan hartzeko izanen da. Eta Xabier, nik uste... Ez egin bildurare, horra foteko pila, Esatuko da, Miskal, sakean azten da... Venga, Txerikan, venga. Nik esaten nuen kolpe gorra izan du dela, dudik ez dago, alaren elkarrizketan lasa ikusi du. Eta nik uste ongi hartutako erabaki batek ematen du lasaitasunekin daula Iñaki. Baina kolpe gorra dela dudik ezin. Eta hain urte gora beratsua izan da pilotari profesional guztientzat, baina oraindik ere gehiago Iñaki Artolarentzat, grebaren kontu hartan ere protagonismo handia izan zuen, erantzukizun handia, 1000 burua uste, eta gero berriz gorenera iritsi, lehendabiziko aldiz profesional mailan, maila goreneko final batera iritsi, eta zer da, eta finala jokatzerik ez. Baina, horrek guztiak indartsuago egingo duela esan du berak, eta espero ezago. Ez arrez izango, bakigu pilotari sakona dela, buruz eta, baina ez arrez izango. Atera du lehendabiziko sake Altuna, gordu aukera errematerako, eta edarki gurutzatu du gantxoa. Bat eta huts, urdin, eta bestalde, Rezustari dagokionez, azkenengo urte hauetan, arau hori jarrita dago, lehendabiziko aldiz 2015 urtean jokatu zuen finalerdia galdutako pilotari batek finala, Urrutiko etxeak Bengoetxearen kontra galdu egin zuen, 22 eta 7, baina gero Bengoetxea lesionatu egin zen, eta 3. eta 4. postuetarako partidari uko egin zion Irujok, eta gero Bengoetxearen lesioaren ondoren esan zuen Juanek, nik jokatuko, baina ordurako berantegi zen. Eta orain, jakina partida horrek beste garrantzi bat hartu du, azkenengo urte hauetan. Hala hartu du, bai. Eta reglamentu bai hartzen du, lege batzu jartzen ditu, eta bat edo beste izan edo izan bete ditzatela behintzat eta betetzen nahi di azkeneko urtetan. Eta nik uste sinesgarritasun handia ematen diola txapelketari eta enpresen ligari eta oro har eskupilotari.
arau horiek zorroz betetzea. Haze tikitaka. Bai horixe, airez sekulakoak ematen ari dira biak ala biak. Pusgarri, Hemen atzerak egin behar izan du Beñatek. Altuna. Ordu aukera. Sotamano bizi-bizia. Eutsi Jokinek. Beste Sotamano bat, Ormabikoa hor, ez da asko zabaleratu. Gantxoa Jonai. Ormabikoa Altunarentzat. Dotore, hor gantxoa alegin hori oso behartuta egindakoa izan da. Tantoko horraren ondoren alde batetik. Eta bestetik berriz ezker horman sartzera ere bazijoak ion, ezin izan du gurutzatu eta Altunak dotore bukatu du, baina tantoa ikusgarria izan da. Karagarria, oso gorra, ritmo bizian jokatutakoa, eta argi dagoena da Jokin Altunak oso ongi ikasia ekarri duela gaurko partida. Eta zaila ikusten dut, tanto hau ikusita, Rezustak zerbait sorpresan egila analizatea. Oso aurrean sartzen da Jokin, esperoan dago beti Rezustak jokaldia botako duenaren zain, eta gero ikusi duguna. Altunak aukera erdia besterik ez du behar, erritmo aldatu, dominatzen hasi edo tanto bukatzeko. Eta horrek zailtzen ditu gauzak asko Rezustarentzat. Favorito Jokin Altuna zen partida hasi aurretik. 25 edo denetako dirua. Eta bi eta huts aurretik da hirugarrenaren bila doa. Eta bai azkarrasko egin ere lehendabiziko tantoa eta azken hau sake bueltan, sakea errematean egin ditu. Sakea atera eta gero gantxoa erki gurutzatu. Tartean izan dute tantoko hor bat 17 pilotakadakoa. Sake errestoan zulo handia izan zuen Artolaren kontrako partidan Rezustak. Horretan izan zuen behar bada utxik handiena, hankasartzerik handienak horretan egin zituen eta zaila da maila honetan lehiako izatea sakean hain ahul arituta. Gaur oraingoz sake denak eraman ditu, baina Jokinek ikaragarrizko arriskua dauka aurrengo pilotaka. Bai, nik uste final baten aurretik galdera asko batzuk goiten dela erantzun ez dakiunak, ez? Eta batzen Jokinek nola sakatuko zuen, zabalera erdira, ezkerparetara eta Beñatere nola jarriko zen errestoan. Momentuz, sakea luze ezkerrera eta botera jartzen Beñat Rezusta errestoan. Eraman du Beñatek, hiru terditik atzera Jokinek, ezker Sotamanoa ona, boleaz Beñat, ordu aukera Jokinek, ez da iritsi gainera. Ez da iritsi pilota hori, eta Jokin gatza handiarekin jokatzen ari. Bai, oso sartua gainera hasiera-hasieratik eta errespetu handia sortzen bera aurkariarengan. Ze bi sake erremate horiek Rezustari seguraski zalantza asko sortu izanen dizkiotela, batez ere sake erantzuteko garaian, atzean esperatu da horreratzeko garaian, eta gero Jokin bai, oso sartua eta airez ere dominatzen. Bai, gero ikusi bardenare bai da iruditzen zen, lehenengo lau saketatik 3 behintzat, azkeneko hau ez da horren ona izan du, bine 3 sake onak izan du dira, 6 terdin pasa dela kontutan hartuta, luze dela kontutan hartuta, hor arrastorren ingurun indito, sake horiek, eta bueno, azkenen mano dena dakiu sakea ze abantaila den ikus dezaun, Beñatek sake hartzen dunen, bera ere zerriteko gai den. Momentuz Altuna nausi. Hauxe izan da erantzunik gabe geratu den lehendabiziko sakea, 5 eta huts aurretik da Amezketarra. 6 terdian dago pasako arrastoa, lehen 7 egoten zen, eta gainera, garai batean, lehen bizikoa luzegi aterata ere beste aukera bat izaten zen. Gaur 11 urte jokatu zuten, 3 jok eta xalak Gasteizko hogeta pilotalekuan, pasa egiteko aukerari gabeko lehendabiziko finala. Gaur 11 urte. 2010 urteko ekainaren 20an. 3 jozen favorito, 22 eta 13 irabazizion xalari. Iñaki Elortzak gogorarazi digu lehentxeago. Botez Jokin. Ezker bolea. Sotamanoa Jokinek, oso bizi ikusten dut Amezketarra. Oso bizi. Gurutzatzen saiatu da. Hor bere burua saldu du, ordu aukera, ez du askorik arrotu. Atzera orain bai,
orain arrotu du. Eta aurkaria behartu baina eraman Amezketarrak. Eta lauera. Ze aurrean kokatzen den beti Altuna, Boleaz orain, eraman, Beña. Berriz ere atzera hori ez du hainbeste gozatu. Biladoa, eskuinez txokora, atzera Jokinek. Eraman Beñate, gazte pilota jaso duen. Balekoa da. Eraman Beñatek hori ere, Jokin, gantxoa zoragarria. Eta hori abiatzerik ere ez du izan Beñatek. Tanto gogorra jokatu dute. Oso 25 pilotaka da. Lehen 17 bat izan dute. Orain honetan 25 jo behar izan dituzte. Eta Jokinek txokoan bere burua salduta utzi ondoren. Beñate agintzen izan dugu. Pilotaka batzuk osatu ditu, beste batzuk ez hainbeste, baina mendean hartuta izan du, baina tantoa bukatzen ez du asmatu, eta orain partida eten beharra ikusi dute Beñatek eta Xabi Erostarbe botilleroak. Iragarkietarakoaz. Iman bai, iman. Urdaukek, beha. Iman dekenen doble itxeiok. Venga, Joki. Perfecto. Etena ondo sartzer, eskubikin pijoitxuk, alture emane harki sartuko eskun, perfecto. Venga, hor segi behar ju, Sakek etziuek hartu behar, venga. Horra unen, Bate bat igual pixkat, ez? Sorprenitzeko. Oso luzez ere ez da bigateatzen, baina, venga. Jote valiente, venga, Tanto, venga. Ondo izan, venga. Tanto, venga. Sakeak 6, erreferak esperantza. Favorito zen Jokin Altuna, 130 izan omen dira gustuak, benetakoak. Azpiko dirua hori. Lehen da biziko sakea favoritoari egokitu zaio. Eta tanto eusten ari da horixe esan dio. Borja Altuna botilleroak, lehen guzuak, sakeari eutsi egin behar zioagu tanto honetan ere. Eta sake guzik ezkerrea, Xabier, eta gero beste gauzen arten ezker gantxori funtzionatzen, Jokin Altunari. 3 aldiz hartu da, eta 3etan bikain gurutzatu da. Eta lehen esaten ginuna, berak aurtengo txapelketan ikuste presio gehiago sartzen nahi dela aurkariri, eta ikusten da Beñate bolea sartzen denen askotan bontera jartzen da Jokin bera, baino erdi zeharka jartzen baldin badu zuzenen airen bile joaten da, atzera jotzeko, derrematez bukatzeko. Xabi Erostarbek esan dio, ez algara airearen bila joango, baina ez dio aukerarik eman. Aida, guain ere. Airen bile. Indarrean, sotamanoa Beñatek, ez du arrotu, beste aukera bat. Hor saietxetik eman dio galanta, jaso Jokinek. Botez Bergararra. Ikaragarria eman dio, kanpora joan zaio ordea. Gehiegi zabaleratu du pilota hori. 2 tantotan izan du mendean hartuta Beñatek Jokin, baina pilotarik ezin buruz gain pasa. Eutsi egiten dio Jokinek, oso fresko jokatzen ari da Amezketarra. Eta zulorik ez du ikusi, orain arte Bergarako atzelariak tantoa bukatzeko. Ez, Altuna fresko dago, eta Rezusta beira non kokaltzen den Jokin Altuna. Beti Rezustaren parean. Orduan Rezustak somatzen du, aurrean ezin duela jokaldirik egin, ez? Altuna oso hurbil daukalako. Zergatik gertatzen da hau? Partiden hasiera gaudelako, oraindik Altunak indarrak dituelako eta hankak fresko dituelako horrelako esfortzua egiteko, baina egia da, jokaldi edo mugimendu taktiko horrekin zalantza ikaragarri sortzen ari diziola Beña Rezustari tanto bukatzerako garaian. Txapelketa osoan zehar, lehen aipatu dugu, asko arriskatzen ari zela aurreko kuadroetan, baina orain arte ezin izan du horrelakorik egin. Sake horri erki erantzun dio. Bostetik Jokin. Sotamanoz Beña saietxetik.
Horratzerak atera du. Barruan da hori ere. Eskuinez Beñat, erki gurutzatua. Beste aukera bat. Atzera, ezin pasa. Altuna, hau ere tanto gogorra. Botez jarri da Bergararra. Oinetara jokatzen saiatu da, baina aurreratu Sotamanoa. Gora jantzaio azken pilotaka da Altunari. Gatza hundiarekin jokatzen ari da, baina hau gehiegi arrotu eta gurutzatutakoa. Lehen da biziko tantoa. Beñat Rezustarentzat orain pilota. Aldatuko du noski, orain arteko Aldoko pelota, zortzi tantoak. Golpea besio kontrolatuko, bueno. Hiruarekin jokatu dituzte. Altunaren lehen bizikoarekin. Ea orain zer erabakitzen duten Beñatek eta Xabik. Oso ondo, Biziagoa izango da. Oso bisa jokena. Uste Golpe izatekoa da. traiotea. Bai. Físicamente ondo tale. Venga, ez duki bildurra, tanto gortzeko, Venga, pero kera gotzen bota, Tantoa Bisaketik hasita, gortzeko beldurrik ez dezala izan. Bai, eta gero tanto bukatzeko garaian zalantzarik ez izatea eskatzen dio Erostarrek. Iruditzen zei Rezusta Sotamanoz jartzen denean, orduan bai egiten diola min handia Jokin Altunari. Altunak ezakilako songi aurrera egin edo atzera, eta gainera ez diolako denborarik ematen tokia berreskuratzeko. Baina, hain joku azkarrean ere, Sotamanoz jokatzea, atzelari batentzat, bak egu zaila dela. Baina Sotamanoz jarri den bakoitzean, Rezustak min handia egin dio Jokin Altunari. Bai, ne ditzen zagoen pilota ezberdina izanen dela. Frontisetik irtera gehiagiko dula eta biziagoa izanen dela. Oain arte ikusi duen pilota, frontisetik irtera gutxi du, aurkaria buruz gain edo atzean asko behartzea zaile da, eta Mikel Egosonge aipatu duen bezala, Jokin Altuna oso gainen dauke, baina Rezustak berak daukenen ekimena, eta gero buruz gain ere ezin dio pasatu, eta arazoa eta ikusiko du. Azte, gantzu. Bai, saken ez du asmatu Beñatek, Rezustak. Eta hurrengo pilotaka da txapara joan zaio. Sakean ez du asmatu, atera duen sake bakarra horixe izan da. Eta hori baino gehiago asmatu ezean. Zail izango ditu gauzak, oso zail ere. Bai, eta markagailuak ere ja bere garrantzia izaten hasi da, Batez ere Rezustaren buruarengan. Zeberak zuen plana, seguraski izango zela, Altunari ere zalantza batzuk sortzea, markagailuan itxasita joaten bazen behintzat, eta partida gogortzea, Eta ikusten da Altunak nahi duen tokian duela bai partia eta baita aurkaria ere. Horrelako partiden aurretik gaur egun, lan psikologikoa ere egiten dute, eta, gauzak nahi ez bezala, espero ez bezala, hasten baldin badira ere utzi egin behar diogu, eta baina egoerarik makurrenera etortzen ari zaizkio gauzak Bergarako pilotariari. 9-1, Jokin ikaragarri jokatzen, eta orain egin duen hau berriz sekulakoa. Begira. Hau ere nola utzi. Betik, eta zenolako zehaztasuna, zenolako doitasuna, eta konfiantza. Bai, sak errematerekin ja 3 edo 4 tanto egin ditu Jokin Altunak, ez dakiz egia da, Rezustadak orain iruditzen zait, aire zerrestatzen saiatu beharko lukeela behintzat. Altunari ere sakatzeko garaian zalantza batzuk sortzeko, zorein ere, oraindik ere ez du aire zerrestatzeko joango zenaren imintziorik ere egin. Bai, eta nik uste askotan erdi besagain zeharkako posturekin errestatzen nahi dela, eta Jokinek hori ikusten duen zuzenen aurra joaten da, kantxa erdin jartzen da pixkoa. Errematea onaiteko. Gainean da, baina aukerakoa berriz ere Jokinentzat, atzera bolea zeraman. Beste bolea bat, Jokin. Erdira indarrean, eskuinez, erki Beñat, botez jarri da. Sokoan deja da, baina zuzenean. Arraxe joan da, gero txapa bera joan zaio. Ikusi egin du. Bai. Ikusi egin du, igarri egin dio, zer egin behar zuen, igarri egin dio aurkariari. Baina gero, orain honetan ez du asmatu. Beñaten 2 tantoak Jokinen opariak izan dira, ea oraingo aurrekoa baino gehiago estimatzen duen. Behar dogainea Beñat Rezustak, bere sake horrek gehiago funtzionatzea. Bakizo, honek golpe azkarra dauke, golpe luzea dauke.
sake hon bat inezkeo eta gero iru terdin pilota hartu ezko eta bere pilotakin jokinena frontinetik irtera gutxi dauke, gainetik pasatzea oso zaile da. Aurrera Elena Iona Pezetxearekin. Jon, arratsaldeon. Arratsaldeon. Espero altzen nuen horrelako hasera. Hain perfecto jokinena ez, oso ongi ikusten dut, hasieratik gauza klaro, dena gozatzen, eta Beñat inkomodo, nuke, zein Beñat geizki enekan, baina behat onge dena zaila da. Kantxarekin asmatzen eta sakea ezker hormara sartzen danak bagenuen alako zalantza ian hasteko zuen sakarekin ardira edo eskuinera, baina denak igualtxo ari da ateratzen. Hau pilotaria da, azken eskun dena sartzen dut, eta gaur rai da dena oso ongi sartzen, eta gero gantxokin mina hundiken, bai txogotik txogora eta bai zabalera, eta gero biharren pilotaz oso tamanokin ongien gantxatzen bado, urrutik batzen izan. Bueno, eta jokin horrela ikusita eta 10 eta 2 aurreratuta. Zer? Bueno, zaila. Ikusten da oso garbiei dela eta dena nahi ginuke lan gehiago matea, ez? Baina, garbi esateko hola idela zaila ikusten dut. Eskerrik asko, Jon. Bale, zuri. Lanak ematea ere zaila ikusten du. Bueno, 98 pilotaka da daramatzate. 10 eta 2 doazela. Baina 7 eta huts aurreratu da, eta gero Beñatek sakea izan duenetan ez du tantoa berak egiterik izan, eta jakina tanto hilaren bitartez joan zaio jokin, eta partida ekartzekotan berak ere tanto hilarak behar ditu, bestela jai dago. Sakea azpi-azpitik, gurutzatua ongi erantzun dio Beñatek, lautik sartzera behartu du, indarra eman dio berriz ere, jeitsi, atzera. Oso bizi, Bolea ona, bostera, Sotamanoz orain. Azarta da, Altuna. Seira, Biladoa. Ez du gozatu, Beñat, Jokin, airez bata bestearen atzetik. Pilotak ala ikararria, bai hau ere, eta hori... Bai. Jaso egin du eta barruan da. Eskuin txokoan deja da. Txoste eta tanto. Haze tantoa jokatu duen Beñatek. Berak egindako lehendabizikoa izan da hau. Baina zenbat gauza harrigarri egin behar izan dituen. Aurretik tikitaka bizi-bizian aritu dira. Eta airez pilotaka da biziak jo dituzte. Baina Beñaten hori ikusgarria izan da. Gainera ez baita asko atzeratua bakarrik izan. Oso arroa ere bai. Eta oso zaila zen bolea zeramateko. Baina Altunak jaso egin du. Bat gehiago jotzera behartu du. Kosta egin zaio jartzea. Baina eskuinez txost egin eraziz. Eta egin behar zeukan. Bestela Antzen eta Altuna. Tantoa gorri 3 eta 10 iragarkiak. Nego zonekin. Venga, Oso no, Beñat. Venga. Zentrauta, Tanto zondo jumame, Venga, Eta bezagin pixataz maten du, venga. Igual, ezkerrak eta hartzekenen igual pixkoat zeago, zabaleago, ez? Aurreik ezeagetan. Ja, baita, Bale, eskuekin saiatu alture eman, pixkoa gozau alture eta paetea. Venga, horre uki, venga. Venga, Eukiroki ezkio gota, Pero valiente, Aukera zonen, venga, Ya, da. Venga. Behartu hau itxea tantoro, Venga. Venga, Jokin. Hiru eta 10. Tanto bikaina jokatu dute azkenengo hori, beste 16 pilotaka da. 114 pilotaka da daramatzate. Eta ea orain honetan lortzen duen Beñatek sakearen jabe delarik tantoa berak egitea.
Bai, hor sotamanoz egiten du mina handia Beñarrezustak, batetik atzerak ateratzen denean ja oso urrun dagoelako frontixetik, baina aurreraka egitea lortzen badu eta sotamanoz jotzea lortzen badu, hor egiten du min gehiago jokoan. Sakea gurutzatua gaiztoa eraman Jokinek. Alere pilota garbia du. Atzera bizi-bizi. Seitik bolea zeutsi Jokinek eta luze jarri berak ere. Atzera Beñatek. Botez jarri da Bergararra. Ona. Baina oso bizi dago Jokinek. Aurreratu egin da hor Beñat, ezkerrez Ormabikoa, ez askori zabaleratu, beste aukera bat, txokoan deja da, zoragarria benetan. Azte tantoa jokatu du. Oso ona tanto hau ere, 13 pilotak da, eta lehen da biziko aldiz, Beñatek sakeari eutsi egin dio, 2 sake jarraian atera ahal izango ditu, eta partida iraultzeko horrelako dezente behar ditu. Bai, bino, lehendabiziko sakea ezkerparetan sartzen duna, eta behi da, tanto azkenen aldatu da. Esan nahi dut hortik aurra ja iruterdin hartu du pilota Beñatek, eta Beñateze kolpe dauken dena dakiu. Ikaragarri defenditu du Jokin Altunak, Bai, bino azkenen, bai, bino jota jo bere aukera etorri zaio. Baina lemizik saketik asmatu behar du. Ni aurrekoan errematera errazegi jotzen zuen irudipenarekin geratu nintzen. Gaur berriz ez dakit ez ote luken gehiagotan egin behar. Orain ere jo duen Ormabiko horrekin behar bada Jokin deserosoago sentiaraz dezake aurrera. Bai, egia da ere ja Altuna pixkat nekatuago egongo dela hasieran baino, tanto hor batzuk jo dituztelako, ez? Eta ez dio horren besteko presiorik sartzen Beñarrezustari. Rezusta, pilota garbia du berriz ere. Lehen bizi eman egin behar dio. Barruan izango zen, ederki eutsi dio Jokinek, ongi Beñat, Jokin, atzera. Okertu da. Sotamanoa, Ormabikoa, txapara joan zaio! Azkenean zer izan da, Pumpalaster jotakoa? Nik uste baietz. Airearen bila joan da, erori egin zaio pilota, Pumpalaster gutxala kausi. Gile edo bizi. Ormabikoa jo du oso behartuta. Ireagunekoa, bale. Bai, Rezustak ez daki oso ongi zer egin Altunaen erritmo aldaketa. Sufitu mana, venga, Zaila da eta aire jartzen zaionean, aurreratzen denean, hor arazera bat aldatzen du tantoaren ekimena Altunak, bere alde normalean. Eta Rezustak ez du lortzen, ez? Erritmo berean jokatzen denbora luze batean. Asko dominatzen duenean, bai. Baina aukera erdia usten dionean Jokin Altunari, hau aurreratzen da, eta bai ezker gantxoz edo sotamanoz berriz ere ekimena bere ganatzen du, eta orduan berriz ere Rezusta pilotaren atzetik ikusten dugu. Idia Zabalgo Tarik tabernan giro ederra omen daukate. Datorren ostiralean. Ondoko pilotalekura joan nahi lukete. Ikusiko dugu bada, zer erabakitzen duten biharko bileran. Ona sakea. Sake pozoitsua atera du orain Jokin Altunak, indarrean ateratakoa eta ezker orman hiltzera. 12-4 aurretik da favoritoa, Jokin Altuna bigarren txapela nahi du. Amezketarrak, ea zer gertatzen den, iragarkietatik bueltan. Amabi eta lau aurretik da Jokin Altuna. Mila bederatzeun eta 96. urteko martxoaren 27an jaioa da. 25 urte ditu beraz Jokinek eta gaurko hau irabaziko balu. Buruzburuko bigarren txapela luke, beste bi baditu lauterdian irabaziak. 25 urterekin laugarren txapela luke. Ander Elolaren galdera. Jokinek maila honetan jokatuta eta suerte pixka batekin noski Irujo Aimarrek adina txapelaterako alditu zer iritzi? Abel, Mikel, ez da errazala. Beti galdera bera dagoela izarra handi bat sortzen denean edo iristen denean, ez?
Zenbat Baina irabaziko ditu, lehendabizi, ikusiko da. galdera hori egitera eramatea ere zerbait bada. Bai, noski. Eraman Beñate, atzera jokine Gerria, bikain sartu da, ze jauzia egin duen, jauzi ikusgarria izan da benetan. Baina pilota zaliba nola atea duen Jokin Altunak ere, eskuntze ongi sartu du. Eta ze bizi atera zaion eskutik Bai, gainera. Halen ikentzinun galdera, Xabier, denbora badauke, on Aimar eta Irujon markak austeko edo berdintzeko. Baina final bat aietzea oso zaila da, txapel bat irabaztea oain iken zailegoa da. Kirolari bate bere ibilbiden ere lesioekin suertea behar do, bestelako gauzek ere gertatzen die eta nor dauki zuzen biden, ez badito pasatzen hurbil ibiliko da. Dena ongi badoa, baina esan bezala gora bera asko izaten die pilotari eta pertsona baten ibilbiden eta nor daki ze gertatuko den etorkizunen. Debutatu zuen egun beretik miretxirik utzi izan gaitu kasi galdioroz Pitinen kontrako debut hartan ere anterorenak egin zituen eta gero ez genuen pentsatzen buruz-buru kantxa osoan hain lehiakorra izatera iritsi behar zuenik, izarren nagusietako izatera iritsi behar zuenik, baina begira. Iaz finalean izan zen, favorito zen, Jakarek kontra galdu egin zuen, Jakak ikaragarri jokatu zuen egun hartan, Jokinek ezain beste. Baina berriz ere finalean da, lauterdiko txapela irabazia du tarte horretan, eta gaurko hau irabazteko gauzak ongi baino hobeki bideratuak. Sakeak 14, errestoak 4. Gero eta zulo handiagoa. Eta saketik eta sakerrematikin mina handi iken nahi da, Horrekin badito zazpindakoak uste. Naiz eta denak txokora atera. Bai. Txoko handejala ona iritsi eta jaso Beñatea gau ere eramango aldu. Oleaz, bai. Eta botez jotzera behartu. Ordu aukera. Ezker sotamanoa, ez da txarra. Eutxi. Altu nahi ez, oso luze defenditzen ari da, Oso luze. Hor gantxoa, ezkerra ire, txokoan pausatzen saiatu da. Ja, pixka bat. Bere honetik irtena ikusi dut jokaldi horretan Beñat horiek ez dira berari gaozkion lanak. Baina ikaragarri jokatzen Jokin Altuna, esan nahi do, defentsako garaien ez dio pilota bat uzten iruen edo iruterdin denak, lauen edo lauetik atzea, dena joa. Oso luze defendatzen ari da. Eta Gorka Altunak, botileroak, orain urrengo etenaldian esan dio Jokini, ezin hobeto jokatzen ari ez. Eta behartzen ari ez, gauza on asko egitera, tanto bakoitzean rezusta eta. Segi olaxe. Eta alaxe ari da bai. Elegante ez. Zoragarri ari da 15 eta 4. Iragarkietaragoa. Venga, txaldek. Oidek, tanto. Bai, oidek. Venga. Eske, ezkerrakin da daukekenen da, ik pixkoat emate jokenen, beak eitizki pipa oso aurre, eitizki moduan gara konexioari 18. kantora arte ez daukagu. Eten aldirik egin beharrik. Eskubia gozeatze bak, atzeak ate beharkoik. Venga. Gainentzoan, oixexaz, bai. Onpota, baina ikusten, nuen itxexeiken. Egitan esatek. Lehen guzuen arteko solasaldia. Justo ematen doa, Toka, ikabiak elkarri, bizi-bizi horretan ere. Bota, Venga, valiente, Venga, asko bata da, Venga, Venga, aurrera, valiente, Venga. Bada, beste gauz bat ere bai partidun, Jokin Altunak ez da zenbat pilota ditun eskun ez ditunak sartu. Ia denak gozatzen nahi da oso. Baina gaur bereziki, esango nuke, ia de askotan nahi da eskun sartzen. Baina hankak oso ongi mugitzen ari da, hasiera-hasieratik eta horregatik pilotaren atzean jartzen da, eta gero pilotan oso ongi sartzen da, ez? Gorputzaren indarra oso ongi erabiliz. Bai. Partidu bate denek ido, erasoa, defentsa, sakea, errestoa eta denak ongiten nahi da. Ikaragarri jokatzen. Orain arte ere alaxe jokatu du, partida gor bat jokatu behar izan zuen, Joseba Ezkurdiaren aurka, ikaragarri gogorra izan zen. 15 eta 17 gerturatu zitzaion Joseba, baina
elkarren kontra jokatutako aurrekoan bezala, berriz ere une erabakigarrira iritsitakoan gauzak hobeto egin zituen Altunak, handik aurrera hankasartzerik ez zuen egin, Josebak bakarren bat bai, eta mezketarra nagusitu zen, handik aurrerako lanak errazago egin ditu Jokinek, eta hemen da finalean, eta gainera gero eta alde handiagoarekin, txapelera bidean zuzen 15-4 Altunaren sakea. Ongi erantzun dio. Eta ordu aukera. Buruz behin pasatzeko pilota, ez du pasa, baina pantoa beretza. Eta Xavier gaur profesionaltan bere azken partia jokatuko duen gizona mutila dut ondoan Pedro Ruiz, arratsaldeon. Muy buenas tardes. ¿Qué tal estás, Pedro? Bueno, bien, bien. Un poco triste quizá, ¿no? Sí, Hoy triste jugarás y... después tu último partido en profesionales. ¿Te lo esperabas? Bueno, esperármelo, no me lo esperaba para nada, pero ya la semana pasada cuando contactaron conmigo para hablar ya me imaginaba que sería eso. Y sí que estoy triste, con pena, pero bueno, la vida es así y no estamos pasando unos tiempos fáciles. Eso te iba a decir, que son tiempos duros para la pelota, porque fíjate, si no estoy equivocada, tienes 23 años, ¿no? Sí, y ya, bueno, pues no vas a tener opción de seguir jugando en profesionales. Pues sí, da pena después de haber llegado aquí, de todo el sufrimiento que yo conlleva durante todos los años que estoy jugando a pelota y una vez llegar solo poder estar aquí 3 años y bueno, eso que da mucha pena. ¿Pero ha merecido la pena? Sí, eso sí que ha merecido la pena, conocer a todos los compañeros y dar gracias a la empresa también de haberme dado la oportunidad en el momento en el que debuté, porque también podía haber dado la oportunidad a otros y estoy muy agradecido de poder haber estado aquí. Seguro que seguirás jugando a pelota. Bueno, ahora tomaré unos días de descanso, pero al final yo creo que sí que seguiré, porque es lo que llevo haciendo todos los años de mi vida y sí que estaré con ganas e ilusión. Pues eskerrik asko y ánimo. Vale, muchas gracias. Mucha suerte. Eskerrik asko. Ikus dezagun tanto nola bukatzen den, erradoa eta Jokin Altuna zabalean deja da, hor da, iritsi eta beste jokaldi bat Beñatek, atzera Jokinek, eraman hori ere Beñatek, ireki eta lehen da biziko botean ukitzera iritsi dela iruditu zait, baina jasotzerik ez du izan, beste 20 pilotaka da jo dituzte, tanto, 20 ez 21 edo 19 izango ziren, sakea atera duenak egin baitu tantoa. Tanto ahí, jokatu. Ez, egia, arrazoi du mutiloak gure lankideak, sakea atera duenak ez, sakeari erantzun dionak. Egin du tantoa 20 pilotaka da bai, eta orotara 183 iritsiak dira, eta nik uste aipamen bat merezi duela, Pedro Ruizen adierazpenek aipamen bat merezi dutela, hori da, mutil ondratua eta barne honekoa izatea. Etxera bidali dutela, edo bidali behar dutela jakin eta aste berean, oraindik irensteko denborari gabe, eta azken partida tristuraz beterik jokatzera kantxaratu aurretik, zer da, eta debutatzeko aukera eman izanagatik eskerrak eman dizkio enpresari. Hori da, barne honeko mutila izatea, bejondaiola, eta pilotaz gozatzen segitzeko asmotan da. Eta goza dezala, beste era batera hartu beharko ditu gauzak, baina zurin janzten jarraitzeko asmoa du, eta opa dio, gubenetan luzaroan gozatu alizatea. Alaxe da, holako momentutan hitzona bestik ez dukitzea, pertsona bategatik initzeiken do, ez? Bere barrenean nola den edo. Baina azken partida jokatu duen egunean ere, bai. Altunarekin eta Rezustarekin hor egonda. Final handi bateko giroa bertatik bertara ezin gertuagotik bizi ahal izan du, eta bueno, betidanik pilotari izateko ilusioa izan duenarentzat hori ere gauza handia da. Gauza ikaragarria, ez? 16-5. Haze sakea. Baina irera, errestoan. Bai, gantxoa bizia eta ez du pilota jotzerik ere izan Bergararrak. 17-5. Emaitzari erreparatuta bakarre batek pentsatuko du, hau airean irabazten ari duk, eta, airean nagusitasun osoz darama aurrera partidak. Guztiz kontrolpean du, gehiago da,
eta jokoaren alor guztietan nagusitzen ari da gainera, baina engainagarria ere bada ein batean. 22 tanto besterik ez, baina 186 pilotaka. Bai, tanto gogor asko jokatu dituzte, Eta gero Altuna asko asmatzen ari da bere jokoa aldatzen, ez? Hau da, ez du patroi finko bat, ez du tanto guztiak modu berean jokatzen, baina bai modu berean denak desberdina jokatzen dituelako, ez? Hau da, batzutan boterea etzen da, batzutan jon luze jokatu, baina gero alduenean aurreratzen da, sak errematean ere tanto esente ditu egindako. Hau da, erritmo erogarria sartzen ari da hasieratik, eta nik uste horrek ere asko deskolokatu edo despistatu duela baina Rezusta. 18 ezker orman sartutako pilota, jasotzerik ez du izan Bergarako pilotariak. Lau tantoren faltan da Jokin Altuna. Perfecto, Santiago. Altuna tarrak. Jokin eta Gorka lehen gusuak, bigarren txapela eskuan du amezketarrak. Iragarkietarako azken etena ingo dugu. 18 aurretik da Jokin Altuna. Oparirik ia bat ere ez du egin. Asko jokatzen ari da, teknikoki, taktikoki, konfiantzaz gainezka ikusten dut. Amezketako aztia. Nik uste guain arte sakekin eta sake errematekin mina hundi iken nahi dela, hortaz gain, defenditu behar dunen, Beñarrezusta bizkar erakusten nahi zaionen, airez bikain defenditzen nahi da, piloto urruti jartzen da lau-lauter dinera bat, eta gainea Beñateri erremate iteko errestasunik ez dio ematen erabat gainera etortzen zaio, eta gero pilotea denen eta erasorako aukera daukenen revoluzioa hunditan nahi da jokatzen, erritmo hundia izaio sartzen, eta hor Jokinen buruk eta teknikak bikain funtzionatzen du. Sakea luze, eraman beharrekoa zen. Oso gaizki jo du, bai. 19 Erantzunik gabe geratutako sakeak lautik 2 irudituko zaizkigu sakez egindakotzat zenbatzeko modukoak, besteri galdutakoen zerrendan zenbatuak daude. Denak indarragin eta luz ezkerpare taldea, ia denak. Bai, asko asmatu du. Hala eta guztiz ni harritu nau, Artolak ertiko sakeekin zer nolako arazoak eragintzizkion kontutan izan da, uste izatekoa zen, parteka behintzate horrelakoak aterako zituela. Nikele hala uste nuen, zabalera aterako zuela, batez ere hasieran, ez? Pixka zalantza sortzeko baina, ez? Idila argi ekarri du. Eraman Beñatek, baina hurrengoa buruz gain pasatu zaio, eta orain ere zer nolako bizitasunez irten zaion pilota, eskutik 25 erakustaldi ikaragarria egiten ari da Jokin Altuna. 2018an irabazi zuen lehendabiziko buruz-buruko txapela Aimar Olaitzola handiaren kontra, hain justu ere. Eta tarte horretan, lauterdian urtero finalean. Izar nagusietako bat, eta buruz-buru iaz finalean sartu zen, Jakaren aurka galdu egin zuen, baina 3. finalean 2. txapela irabazteko zorian. Eta urtetik urte pilotari hobea. Hala da, pilotari osoagoa. Bai. Magiari eutsi egiten dio, baina gero eta utsune tipiagoak. Eta fizikoki ere asko indartzen ari den pilotaria da, oraindik ez du bere maila gorena lortu. Dena, pentsatu ze mailan dago eta berak ere lehenengo partidun Joseba Ezkurdien aurka jokatutako pilota partidu bikain hartan adierazpenetan ze esantzun, ez? Nik lehen urtekoaz ikasten saiatu naiz, eta esan nahi dut ez dela konformatzen orgoien hotxik imagarrik. Osea, mantentzen du oraindik. Pilotari hobea izan nahi dula, urtetik urtera, eta hori lortzen nahi da. Eta gero beste heldutasun bat adierazperetan ere islatzen dena pertsona baten zoriona ezin dautzi emaitza baten gora beheran.
21-5. Beñatek ozta eraman du, txokoan dejada azkarra, jaso Beñatek, atzera Jokinek. Atzeraka etorri, eta arrotu. Boleaz Beñat, bere burua saldu du. Atzeratu, urrun jarri, eraman Resustak, beste aukera bat, atzera, buruz gain pasa dio pilota. Jokin Altuna, 2021 urteko buruz-buruko txapeldun. Eta buruz-buruko bi txapelak aldi berean. Galanta da hori. Galanta, ikaragarria. Jokin Altuna, partida baten emaitzaren gora beheran ezin dela utzi, norberaren zoriontasuna zioen, baina une honetan zoriontsu uros izateko motiboak baditu, hemen duzue. Gorka Lehengusu eta Botileroari emandako besarkada estua, Xabi Erostarbek ere zoriondu du, bigarren besarkada. Bai, momentu goxoak, Abel. Oso momentu goxoak. Nik uste guan Jokinen burutiko pasatuko dela, ez hainbeste lanin. Hainbeste aguantatu behar izan dio etxen Seuraskiren normala den bezala, eta oi guztin ondoren, olako sari bat, ez? Messi dauketa txapeldun ikaragarri bat daukagu. Txapeldun ikaragarri bat daukagu, bai. Maila handia dauka Jokinek, aparteko zerbait. Pilotari magikoa da, berezko doainak ditu. Eta gero, mutiko erkin bat zen, Lepo Memearekin debutatu zuenean, baina lan asko egin du pilotalekuan, gimnasioan, mendian, eta orain magiaz gain beste hainbat doain ere baditu, eta gaur partida ikaragarria jokatu du. 22-5, Altuna txapeldun, Elena. Jokin Altuna, zorionak. Pilotari magikoa da, esan du orantxen bertan. Mikro irekita daukagu, ez dakit. Bai, zure oso ondo entzuten dugu, bai, Elena. Nere mikroa, bai. Ez, nioen az erakustaldi egin duzun Jokin, erakustaldi latza, orantxen bertan euskitzek esan berri du, pilotari magikoa da Jokin Altuna. Bueno, magikoa, ez dakit, behintzat oso kontentu nau. Txapelketa oso ona izan da netzako, egi esan hasieratik bukaera asko disfrutatut. Egi esan gaur kantxa atean izenen pixkat lasaiago neon, goizen da pixkat lo ez eta inondoin, da beti eukitzezu, finala jokatzeko tensioi, baina egi esan geho behotze atean izenetik, ondo sartu naizela ustet partidun. Eta, markagaio 22, esan nuke bigarren parten hau zindala partidu, baina hasieran tanto gorrak asko izan die. Beak uste banion horra erdipareno pelota asko ematezion, txispakin ikusten nun. Baina, finaletan atzetik aztek desentez markagaioen pixatu jo igual da, nik uste horren dalagakoa. Saketik eta sakerrematean mina hundi egin diozu Jokin, eta harritu egin zaigu pixka bat, behar bada espero genuelako sakearekin ahastu egingo zenuela, eta guztiak txokoratera dituzu. Bai, nik esan un asten zehar, nire partidin behar nula, azkenen txapelketa guztin zehar gauz batik nahi batzea eta finalea etorri eta aste batzea milagrokin nahien, ez zu asmatzen ez, banekin naizta ezkerrea eta sakei belozio da emate baino mina ingo niola, bai, harritu no pixkat hasiran beha airea baten etzala etortzen, baino aurre ikezun, eta geho atzeak abitze batzea balantzaiek diet, eta nik uste horra aprobetxatzen dutela sakarremate batzuk iteko, eta minen diotela hor. Laugarren txapela, Jokin 25 urterekin, bigarrena, buruz buru. Bai, egi esan, txapela, lan guztin bukaerako, pastel bat bezala da, ez? Azkenen, ikiarrezko poza mate izu, lan handie ikezunen, azkenen motibatu ikezaitu guandiken gehiago seitzeko, baina, txapeldun atea izan du ez nahi zenene, pelotari lan handie ikeu, eta batu nahi nuke baitare, guain hortaz egin dela, bainak itaz ez, egi esan, pena handie hartut behak finalaz jokatu izanaz, egi esan, behak mezizun jokatzea, suerte txarra eukeu, baina, ilusio ingoliteke futuron, final bat kontra jokatzeko aukera eukiko da genu, eta, beha egi esan ni txapelateatenen beti nire ospakizunetan, txapelateaztetenen beti horre onda, da, seguro nau, behak ibazikola txapel bat eta behakin ospatuko deleun hortan. Jonda izula Jokin segi podimena. Eskerrik asko. Jokin Altuna, 2021 urteko buruz buruko txapeldun,
lauterdiko azken txapelduna ere, gaur egungo txapelduna ere bera da, eta Iñaki Artolarentzat hitz goxoak eta zintzoak izan ditu. Adiskide dira, aurkari ere, izan beharra izaten dute kantxan, baina adiskide minak dira, elkar asko estimatzen dute, pena handi hartu zuen Jokinek Artolaren lesioagatik, hemen duzuen eskalagunari emandako besarkada, gero lehen gusuari eman dio, eta besarkada dabil orain Jokin Altuna, eta Beñat Rezusta ere bere alaxe errapatuko dugu. Lankideok estatistikak oraintxe eskaintzea ongi iruditzen baldin bazaizue, dida batean gainbegiratuko ditugu, eta bestela berriz Jon Valentziagak eta bere taldeak emango digu honen guztiaren berri. Hemen txegituzue, dida batean geroxeago lasaiago aztertuko dituzte gure lankideek, baina Rezustak 3 egindako izan ditu gutxitxo Altunari partida irabazi izateko. Galdutakoak 8, Altunak berriz egindakoak 14 galdutakoak 2 besterik ez, sakez beste 2 egin ditu Altunak, eta eraman gabe utziak izan ditu beste 3 Rezustak, 5 orotara, dejadaz 2 egin ditu Beñatek, bakarra Jokinek, airez egindakoak 5, hasieran sakea errematean dida batean egin ditu 2, eta orotara 5 esan bezala, atzean bakarra egin du Beñatek, Altunak 5, alegia jokoaren alor guztietan gehiago izan da. Airez jotako pilotaka da 35 izan ditu Rezustak, eta Jokinek berriz 54. Asko dira, eta ordoaz sari banaketara, burumakur xamar Beñat Rezusta, hainbeste aldiz irudikatu finala, hainbeste lan egin horra iristeko eta hau prestatzeko ere, eta ez da Jokin estutzeko gauza izan, eta Jokin bera ari da orain Beñati animoak ematen, eta podiuma hortxe duzue, podiumean 3 koska dira, eta 3. horretan hementxe da Iñaki Artola, berez finalista izateko merituak egin zituen, baina lesio batek eragotzi dio Alegiarrari final honetan parte hartu ahal izatea. Lorea Bilbao Andreak, Bizkaiko Kiroleta Euskara sainetako diputatuak eman dio kopa, eta hemen duzue txapeldun ordea Beñat Rezusta, txapelketa handia jokatu du, naiz eta zapore gazixamarra utzi gaurko partidak, eta txapelduna hemen txeduzue Altuna 3. Jokin Altuna. Txapeldunak txapela behar du. Kultura eta kirol diputatua. Juan Pedro Badiolak urte guztian jantzita eraman duen buruz-buruko txapeldunaren Badiola jaunak eman dio Jokini elastiko gorria. CaixaBanken ordezkariak, hain dotorea den elastiko hori, txapeldunaren elastikoa, 2021 urteko txapeldun norden adierazten duena, eta urte osoan partida guztiak gordiz jokatu ahal izango ditu Altuna 3. Eta hortxe da txapeldun Altuna, Bejondaiola AC finala jokatu duen, AC txapelketa jokatu duen, eta AC maila erakusten ari den. Ondoan ditu esala Juan Pedro Badiola CaixaBanken eta orain prest dute hor kainoi handi bat, eta konfeti artean azken irudi hau Altuna, Rezusta eta Artola 3 bikaina sekulako distira eman diote aurtengo txapelketari. Jose Javier Zabaleta geratu da 4. postuan, ark ere aurtengo txapelketan gauza ederrak egin ditu, eta atorren urtean gehiago iteko itxaropen ezura ere. Eta honen bestez gure lankideen eskuetan utziko dugu emankizuna, hemendik aurrera final honen azterketa lasaiagoa, eta Beñat Rezustaren elkarrizketa, eta horiek guztiak
Jon Valentziagak gidatutako taldearen esku utziko ditugu. Aurrera lankideok!